Bideo honetan pixkat KDSimuleren erabilera azalduko dugu. Hau da, eskema simple-simpleat egingo dugu. Hasteko, lehengo bideoan aipatu dugu moduan, hemen elementuen sarrera azkarrak ikusi ditzakegu, eta egingo duguna da, sare trifasiko baten elikadura kokatu, gure eskeman. Hortaz, joaten naiz hona, alimentazion eskartzen duen atalera, eta hemen sare trifasikoaren hiru linea neutroa eta lurra dauzkan elementua hartuko dut. Klikatzen dugun momentuan ja arratoian ikusi dezakegu elementua nola datorren arratoiarekin batera, arratoiaren kursorarekin batera, eta hortaz kokatzen nahi duen tokian klikatzen dugu, eta gero, oraindik ere jarraitzen du elementuak gurekin, hortaz ESC botoiari, teklatuko ESC botoiari ematen diogunean desagertu egiten da. Hortaz, aukeratzen dut sare trifasikoaren hasierako elementu hau, klikatzean gorriz jartzen da eta egin dezakeguna da mugitu nahi duen tokira. Egingo dudana da biratu, eskerrera. Hortaz hemen goian, daude biratzeko bi botoi, eta honi girar a la izquierda ematen dio danean, gure elementua biratu egin da. Orain, egingo dudana da, sare honi goian ariak luzatu. Hortaz hemen, joaten naiz, cables y conexiones botoira, hartzen dut hemen, kable negatibo moduan azaltzen da, baina, kable beltza, kolore beltzeko hartuko dut. Eta ikusten duzue kursorean honako puntutxo bat agertzen dela, puntu hori kokatu duen elementuaren muturrera eraman behar dut. Klikatzen dut, luzatzen dut, eta beste ariekin ere gauza berdina. Klikatu eta mantendu. Eraman kursorea gu nahi dugun puntura ino, baina klikatu eta mantendu behar da, eta heltzen naizenan askatu. Eta horrela, joaten naiz elementuak kokatzen, edo ariak luzatzen. Orain hemen berriro ESC botoiari eman, eta jarriko duana da elikadura iturri bat. Hortaz, berriro elikadurara, eta hemen eskubian daude elikadura iturri bi. Nirea sare monofasikotik korrontasunera pasatzen duen elikadura da, hau da, kelan erabiltzen ditu modukoak, klikatzen dut, eta gurekin etortzen da elementua. Hortaz, hemen askatzen dut, askatzeko klikatzen dut, eta berriro ESC botoiari. Hortaz, orain egin behar dudana da, elikatze iturriaren bi sarrerak, gure sare trifasikora eraman. Hau da, berriro joaten naiz arietara, kolore beltza, eta kursoran puntotxo hori eramaten dut elikadura iturriaren bat terminaleko muturrera. Klikatuta mantendu, eta hau eramango dut L batera. Aritik arira. Askatzen dut, eta askatzen dudanean gertatu dena da, hemen, borna bat moduan agertzen dela. Elkarketa, ariak, ariekin. Bigarrena, elikadura iturriaren bigarren terminala hartzen dut, eta eramaten dut neutrora. Eta hemen, P jartzen duen hau da elikadura iturriaren lurra. Hortaz, lurra, tortzen naiz arien sarrera askarrera, eta hemen hartzen dut kable de protección jartzen duena, kolore berde hori, klikatzen dut hemen, eta eramaten dut gure sare trifasikoko lurrera. Hortaz, esan dezakegu sare trifasikotik, sare monofasiko hartu dudala, linea eta neutroa, eta eraman dudala gure elikadura iturrira. Hortaz, hemen positiboa eta negatiboa eduko nituzke. Hortaz, hemen, bombilla bat pizta nahi badugu, etortzen naiz akzionamientos, hartzen dut pultsadore bat, kokatzen dut hemen, positiboaren muturrean, etortzen naiz RL-etara, hemen, goian kontaktorez jartzen duen bobinas jartzen duen toki hontara, eta hemen aukeratzen dut piloto de señalización, bombilla bat. Klikatzen dut, eta elkartzeko berdina. Ariekin, eta beste hau, eramaten dut negatiboa.